Eta hemen txagertuan beste elementu karakteristiko bat zonalde hauetakoa. Eta hortxe ikusten dugun galeria antzeko bat. Gainera, hauek normalean eta urak estalita egoten dira. Eta, normalean, halako horizontalean da, katak egiten ziren. Kata zane jakiteko ea mendilaren azpilan minerala ote genuen. Baina egia da, gerora kata horietako batzuk galerietan bihurtu zirela eta pelikuletan ikusten ditugun Kaliforniako Gold Kaliforniako urre, galeria horien antzera funtzionatu zutela, baina ohikoena zulo hauek agian txikiagoak, agian bai galeria izan zen, katak igual txikiagoa dira, baina izaten zen normalean mendia zulatu eta ea hor mendi horren barrenean mineralik ote genuen gerora ja goitik bera zulatzen hasteko. Edo behintzat, beta horiek, goitik ikusten ziren beta horiek, haundiak edo ziren jakiteko. Eta, esplotazioa bera merezi zuen edo ez, erabakitzeko. Beraz, horako zulotxoak hemen, milaka